Hemen gaude, Euskal Herri osoari mezu argi bat helarazteko eta dei irmo bat egiteko. Herri bat gara. 7 lurraldez osatutako nazioa. Ez gara besteak baino gehiago, ezta gutxiago ere. Helduak gara erabakiak geuk hartzeko. Hizkuntza eta kultura propioak ditugu. Ez diogu beldurrik etorkizunari. Gaur egun, burujabetza tresna gehiago eskuratzeko mugimendua daude aldi berean Euskal Herriko lurralde guztietan. Bai Ipar Euskal Herrian, bai Nafarroan, baita Euskal Autonomia Erkidegoan ere. Burujabetza osoaren bidean urrats nabarmenak egiteko aukera dago. Ondo dakigu Euskal Herrian eskubideak beti herri aktibazioaren bidetik etorri direla. Eta orain ere, beharrezkoa da herritarrok bultza egitea eta borondate hori kalean erakustea. Volvamos a salir a la calle y digamos en voz alta que somos una nación de 7 territorios, que queremos ser soberanas, que necesitamos herramientas para ejercer el derecho a decidir, que hay oportunidad y que el momento es ahora. Herri bat gara eta libre izan nahi dugu. Hori erakutsiko diogu munduari ekainaren 7an. Hauxe da gure mezua, hauxe da gure deia. Datorren larunbatean, elkar ikusiko dugu denok Bilbon. Herri libre bat.